Euskal Unibertsitate desberdinetako adiskideok. Gaur Euskal Komunitate Zientifikoari Iruñeko kampusean burutuko den ikergazteren bigarren edizioa gonbitea egiteko, Iruñeko kale nagusia aukeratu digute UEUko kideek zitaren garrantziaren neurrira. Etxe honetan ere, katakarraken, aspaldi euskarazko zientziaren ekoizpena bultzatzearen alde pausuak eman dira, horren adibide dira liburu dendan ikusi genitzakeen zientzia eskura talean salgai dituzten euskarazko argitalpen ezberdinak. Gure unibertsitatea, UPV-HU, duela bi urte bezala ere, aurten ere, ahalik eta laguntzarik handiena ematen saiatu da. Hortarako esfortzua egin dugu, batetik ekimena babesteko hitzarmena sinatu dugu UEUrekin, eta horrez gain, ikergaztek ahalik eta UPV-HUko ikertzaile kopuru handienak parte hartu dezan, gure unibertsitateko ikertzaileen gandik jasotako diru eskaera guztientzako laguntza ere eman dugu. Argi eta garbi, esaniko nuke, nolabait ere argazki honek erakusten duela gure azala eta batez ere Nupeko unibertsitateari ere eskerrak eman egiten ari den apostu horregatik. Estrategikoki gure unibertsitatean ere Nafarroarekin loturak estutu nahiko genituzke zentzu horretan, aukera ona ikusten dugu eta eskerrak eman bide horretatik eta gainontzeko unibertsitatean.